Amaia Zabarte realtzalea martxoaren 5ean zauritu zuten Anoeta estadio kanpoaldean, sarrera deskargatzeko estaldura bila zebilela, ertzaintzaren oldarraldiak bete-betean harrapatu, zauritu ustez joan pilota batekin, lurrera erori eta lurrean zela gainera ostikoa jasota. Irudi benetan gogorrak dira eta froga ere badira pantailan ikusten dituzuen horiek guztiak. Deitoragarriak, tristeak eta denboran atzera ere garamatzatenak. Rosa Zarra gogoan duzue? Inguru horietan bertan zendu zen hain zuzen ere. Tira, gauza honekin etortzeko gaurkoan ere kosta egin zaigu, baina tira, uda garaian bete-betean sartzen ari garela, halako albisteak dauzkagula eskuartean. Donostian, ote dugu ez dakit, umore ukiturik daukagunaren aurrean, ez dakit, pisu turistikoak kooperatibizatu beharko ote ditugu, mendik aurrera, udarari aurre egin ahal izateko, zer gehiago gertatuko ote zaigu. Konturatu nintzen, gizarte hipokrita baten bizi garela, taberna, ibiliko naiz, basamortuan egarri den baten antzera, itxu, nola esan didate, bide hortatik ez doala inora, itxu, nola esan didate, tiko naiz bezala, kalimotxakin, txispoin. Gabon deizuela guztioi, bai, martxoaren 5eko irudi hauek ez dira batere atseginak, baina ikerketak gardenak behar dutela izan, hori ere agerian geratu da beste behin ere. Gipuzkoako Notizia Egunkariak bere edizio digitalean zabaldu duen irudi otan ikerketapean dauden irudi otan argi eta garbi ikus daiteke eta laguntzatxo bat eman nahi izan dizuegu. Jarraitu iezaiozue pista Amaia Zabarteri. Egun hartan, ez zuen nahikoa estaldurarik, hori ohikoa izaten da estadioetan, zertxo bait urrundu zen, sarrera deskargatu eta estadio barrura sartu ahal izateko. Ikusten duzuen bezalaxe, justifikaziorik ez duen polizia karga baten erdian aurkitzen da Zabarte, ustez foan pilota batekin buruan kolpatzen dute, lurrera erori, baten bat laguntzen saiatzen, baina tira, bertako topo geltokira heltzen da, eta bertan lurrera erorita, ostikoa ere jasotzen du irudiotan ikusten da gainera, agente baten aldetik. Triste jarri gara, halako irudiok zoritxarrez errealitate eta polizia eredu baten eztabaida berriz ere erdigunean jartzen digutelako, eta baita Rosa Zarraren heriotzaren urte horrenetik ere gertu gabiltzalako, hain zuzen ere polizia pilotaka baten ondorioz, ertzaintzaren polizia pilotaka baten ondorioz zendu zen inguruan bertan. Belaunaldi ezberdinok bizi izan dugun kontua izan da, eta beste bain ere gaur albiste izan da, konturatzen gara, halako gertaerak ezin direla gertatu, baina bereziki ikertu egin behar direla berriz ere gerta ez daitezen. This is not real. This isn't happening. Kate, tell me this isn't really happening. I hear there's something you don't like. Fikzioak errealitatea gainditzen duenen garaiak dira hauek zalantzari gabe. Zurine Rodriguezi galdetuko diogu, prestot ez zaude gora begira jartzeko, ala behera begira segitu beharko dugu. Ez dakit, zoriontasun izbirin bat gordetzeko, munduak bihar bertan lehertuko badu ere.
pues diruaren arabera gora begiratuko dut, ero bera begiratuko dut, ez? Eta nire buruzagiak esaten duenaren arabera, alan egiten da azken boladan politikaz, edo behintzat gobernantza berri horiek. Zurine Rodriguezekin helduko diogu gaiari, baina ekarriko dugu ze fikzioak errealitatea ez alderantziz da, errealitateak fikzioare gainditu dezake. Hori, bazetorren ikusten genuen, bereziki emakumeon aurkako eskubideekin antzeman dugulako, baina argi, espetxe erraldoiak, edo norren eskubide urratzeko prest dauden horiek, honezkero Europako parlamentura heldu direla, baina nondik etorri da kontua? Eta ikusten duzu, halako errezu hitzorduak, baina nork deitzen zituen plataforma horiek nork sustatzen ditu? Contra una marea informativa, mafiosa y extorsionadora que dice y que normaliza cuestiones tan graves como el asesinato. Eta tarte bat pasata, Albise jauna ezagunago egin zaigu, ezta? Deigarri egiten da, eta honi buruz galdetuko dugu segidan, Zurineri hain zuzen ere, gaur egun like bat jasotzetik askoren botoa jasotzera heldu dira, buruzagi berri hauek eta benetan egoera arriskutsuetara heltzeko zorian gaude. Porque aquí no somos tiranos, aquí respetamos la ley y la democracia y aplicando el Código Penal más vale que te escondas en un manitero porque te vamos a meter en prisión. Alaxe, duela urte batzuk ikusten genuen, besteak beste influencer hau haurdunaldi eteteko osasun zentru horietan elkartzeko deia eginez, emakumeen eskubideak urratuaz, eta esango dugu doinua edo tonua goratzen joan dela, eta azken kanpaina honetan Sánchez presidentea, bere senide guztiak, mundu mailako beste hainbat influencer eskuin mutur zaleek egindakoak oraindik ere gehiagora eramateko preste Espainia aldean. Gertu tokatzen zegulako. Zurine, nola ikusten dugu? Ikusi dugu, besteak beste, honi buruz ere, animatu dela jendea ikerketa lanetara, like bat ematetik, boto ematera, tarte txikiago ez da. Askok ez ziur, ez dakit, halako erakarria izan daiteken izen bati, pentsatuko du akaso, honek akaso zerbait aldatuko du edo divertigarria izan daiteke. Eskubide horraketak ez du bat ere divertigarria duen alderik. Bai, eta hori zerikusi handia dauka komunikazio politikoarekin, ez? Azken boladan izugarrizko desafekzio bat sortu da politika konbentzional hortara, eta abstentzio maila handiak bizi izan ditugu azken hauteskundeetan eta bertan ikusten da, ez? Politika egiteko era tradizional hori alde batera utzi behar da, mitinero erraldoi eta tremendoiek, batzuk oso mitineroak gea, baina nik uste generazio berriak horiek ez dituztela, hori ez dutela bilatzen, ez? Aldiz, zein da alternatiba? Nik uste ultraeskuinak oso ondo jakin izan dula, ez? Non dagoen kaladero bat, ez? Eta programa bariko kanpainak egin izan dituzte, ez? Albize jauna egiz ikusi dugu nolatan ez daka programarik, ez daka proposamenik eta saretan egiten du politika. Baina, jende batzuri hori klak bat egiten dio eta boskara doa, ez? Me gusta edo atsegin horretatik bozkara orduan. Hortxe, badago, ez? Niretako oso handia den erronka bat eta da justuki jakin izatea nolatan sareak izan daiteke jendea pizteko eta animatzeko leku bat, baina gero politika beste gauza bat dela, ez? Politika egikiratu behar da, bai alderdi politikotan, bai gizarte mugimendutan, eta justu hori, ez? Trasbase hori da faltatzen dana, ez? Influenzarrak beraz eta sare sozialak beraz ez dira txarrak. Txarrak badira hori bilakatzen bada politika egiteko erabakarra eta kontenidu barik izaten barira, edo txarragoa dana, ez? Kontenido hori ultraeskuinaren diskurtsoaren aldekoa denean, ez? Egia esan da, gobernantza ereduarekin, baten bati irakurri izan diogu, influencer bat nola izan daiteken, parlamentu batean ordezkari, baina badirudi akaso aurretiaz izandako ordezkariak ere ondo preparatutakoak, ezakit greziarren garaian bezalaxe urteak ikasten akademian murgilduta, eta parlamentura heldu. Ez dakite banik aurretik bat zegoen dekadentzia puntu nabarmen bat, eta arrakala erabat zabaldu da, belaunaldi berriak beste estilo batean, baina azal gogorreko
jende gehiegi, akaso, klase politikoan, eta horrek ere badu atzera ondorio hori, ezta? Nik ezakit arazoa den influenzerra ailegatzen dela politikara edo parlamentura edo ultraeskuina dena ailegatzen dena gure instituzioetara, niri hori da kezkatzen nagoen, izan daiteke influencer bat, izugarrizko preparamendua edukitzea politikarako zergaitik ez, baditugu ere sailburuak euskarak ez dakiztenak eta ez dugu ematen izugarrizko, ez gaude txoratzeko modun, ailegatu dalako politikara euskarak ez dakien sailburu bat, ez? Influenzerrak, alegia, espazio publikoan egotea berez niri ez dait txarra iruditzen, espazio publiko hori eta sare horiek erabiltzea, ez, proiektu barik eta ultraeskinerako, mesetarako bai da nerik eskatzen nauena, ez? Eta horri da justuki gobernantza berri horretatik abiatu behar duguna, ez? Eta nik uste ultraeskuinarrek edo ultraeskuinan ez dauden alderdi guzti horiek komunikazio politikoan indar gehiago jarri behar dutela, ez? 2024an, ondorako edo txarrerako komunikazioa ezinbestekoa bada edo zein esparruan, baina ere gehiago hauteskundean ikusita zenolako abstentzio mailekin mugitzen garen. Sailburuak aipatu dituzu, badakigu gertutik ikertu duzula Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gobernu berrian osaera, investidura osteko gernikako ekitaldia, girotu ezagun zertxoa eta realizazioko langilei esker, lankidei esker, nola joan da? Nola joan da Pradalesen ez dakit aterrizaje hau? Ausart datorrela, dirudi gainera. Badakizue zer behar duen Euskadik? Gazteakeria txikia izan da, Eba Mirentxu jarri zena Pradalesi, baina udagiro honetan, eta jakin da udazkena bitarte ez dugula legebiltzarrik izango martxan, bitarte horretan gobernu berria, Ajurianean. Etapa berri bat hasten da gaur, talde berri batekin Euskadi berrirako. Ilusionarekin, anbiziarekin gogotsu, lana egingo dugu eta talde bikaina dugunez Euskadi berria eraikiko dugu, dudarik ez izan. Gauzak argi ditu edonola ere Pradalesek, eta komunikazio politikoaz ari garela, adi, azken esaldi mezu honetara, errez ulertzen den horietakoa delako. La nueva Euskadi, con ambición, con ilusión, con ganas, sobre todo. Eta batez ere? Mirándole a la gente a la cara y a los ojos. Eta kitxo! Tira, aurpegira begietara begira, oso redundante ideia honekin ez dakit nabarmentzeko zer esan nahi ote digu Pradalesek, ausart datorrela Euskadi berria aipatu du, Zurine, gobernantza eredu berriarekin, ez dakit, hainbeste korbata Ajurianeako sarrera horrek berdin segitzen du, ziur belarrak banaka moztutzen dituztela. Zer aurrikusi genezake? Begira, nik uste Pradales hitzoiekin pixkat Urkulluren legadotik geratu nahi zala, pixkat distingitu nahi zala Urkulluren seriotasun hortaz, eta instituzionalidade hortaz, eta gertutasun bat erakutsi hori ez du inolaz ezan naiz gobernantza berri bat aplikatuko duenik, azken finean, Ajurianean ikusi genuena nahiko antxerakoa da, PS eta PNV-ren arteko gobernu bat badaukagu, paritarioa ez dena bide batez, eta, dakiguna da, pixkat handiagoa dela, sailburu gehiago badaudela, eta PSek indar gehiago daukala beste legealdi batzuekin konparatuta. Justuki hau da ikusi beharko dugu, urrengo hilabetetan nola egikaratzen den guzti hori, baina niretzako nahiko performatiboa izan zen bestegunean ikusi genuena, pixkat gertutasun hori, tipo jatorra eta simpatiko bezala irudikatu nahi du, nik benetan horrelakoa denik, ni behintzat markaletik ezait bat ere gertua iruditzen, baina bai distintzio bat planteatu nahi du Urkullurekin konparatuta. Baina, gero ditugun sailburuak ikusi beharko dugu, baina, aurpegi berri batzuk, beste batzuk ere baditugu, eta, polemikaren bat ere badaukagu gure sailburuen barruan.
Bai, ez zaigu polemikari falta. Horri buruz galdetu horretik, irudian ikusi dugulako. Urkulluk bere bikotekidea lehen lerroan jarri nahi izan du, naiz eta protokoloak ez duena lako hori aukerarik ematen. Estatu Batuetan lehen damak badu funtzioa gobernuan, gudakigula Jaurlaritzan ez, baina ahalegin hori izan dugu behin baina gehiagotan. Pradalesek ere bide berbera hartuko ote du ala zutentazio hori izango. Aurrikus genezake zerbait? Bueno, pasaren asteko ekitaldian Gernikan egindakoan oso ekitaldi simbolikoa, ez? Bertan bai, zegoenen bere familiarekin, Jaengonkoari egin zion erreferentzia, ez? Tradizioa mantenduz. Bueno, niretzako nahiko erratuta egon zen egun horretan Pradales indar berri bat erakutsi nahi badu, ez? Indar berria, familia tradizional heteronormatibo hori eta Jaengonkoari erreferentzia eginez, ez dakit den ohikoena bere kargu berria hartzeko. Egia da, bera horrelakoa ere badela, ez dut imaginatzen gona batekin, ez? Eta infernuagatik zine egiten, ez? Akaso Eskoziara, bidei diplomatikoa egiten duenean, Zurine? Ez dezagun gal esperantzarik zentzu horretan. Edo zein kasutan, Iñaki Iriondok aipatzen zuen, honezkero hasi direla alako pinportak ateratzen, lunares jartzen zuen gaztelaniaz gobernu berriari buruz hizketan. Gu pinportak oso gogoko ditugu, baina kasu honetan ari zen alako puntu beltzei buruz, ezta? Sailburu bat baina gehiagok baduela alako kurrikulum berezia? Bai, zehazki nik uste hiru izaten direla, ez? Badaukagu hor Arabakoa, oinikan ez ditut ikasi bere izena, Espainia, judizialki kontu batean Amaia Barredo uste deitzen dana, ez? Judizialki hortze badauka gauzatuak. Sonatuena osasun sailburuarena bi gauzengatik, batetik atzo, ez? Bere lehenengo agerraldian argi eta garbi utzi zuen ez zakila euskaraz eta ez dakala intentziorik euskara ikasteko, baina gero ere, ope dopatu horretan badaude hortxe audio batzuk eurenak, anestesiako ope dopatu horren barruan badagoena, beraz, traiektoria bat badauka. Eta, uste, Haziendakoa dana, bere izena horrendik ez dut ikasi, baina hori, alarde diskriminatzailearen parte bat ere bada, ez? Bide batez gogora dezagun, ez dakagula berdintasun zailbururik. Gai interesgarriak dira, eta guztia nolabait lotuaz gainera, haurdunaldia eteteko urtetan, ez izan, doako bintzat anestesiarik, sailburu anestesista berriak izango ote du izpiriturik emakumeen parte hartzea alardean bakarrik ez baita haurdunaldi etete eskubideari dagokion kontuetan ere. Interesgarri dator, Zurine, ez dugu zalantzarik, bukatze aldera, uda garaia. Turismoari buruz hizketan entzun zaitugu gainera azken orduotan Donostia eredu lagin interesgarria da, ederra, denetik dugu. Eta akaso etxebizitza turistiko gehiegi ere bai. Turista gehiegi ere bai. Garraio publikoa kaltetuta. Kalean lasai ezin ibili, hondartzara joateko ere nahiko lan. Hemen badakizue, itsasgora eta itsasbehera ditugulako, hau ez da Mediterraneoa. Tira, gaiztakeria txiki bat egin dugu, goazen Donostian murgiltzera. Oraingo gazteria triste baldin bada, oraingo gazteria triste baldin bada, el remedio seguro da arrolitroka, ai, oi, ai, arrolitroka, oraingo gazteria triste baldin bada. Oi, ai, ai! Konturatu nintzen, gizarte hipokrita baten bizi garela, taberna, ibiliko naiz, basamortuan egarri den baten antzera, itxu, nola esan didate, bide hortatik ez doala inora, itxu, nola esan didate, tiko naiz bezala, kalimotxakin, txispoin, tekilakin. Eta zer esan, bat baina gehiagok esango duzue, zenolako soinu bandak ekartzen dizkiguten, kolpez-kolpen, antenatikaten. Bai, egia Intxaurrondo bidebieta Donostiako auzo miragarriak. Egia honezkero erori da, lehen lerroan zegoen eta turismoak irentsi du. Intxaurrondo, ego parte oraindik ere salbatzen da, bidebieta
Tira, oraindik ere libre da, baina laster guztiak galdua izango da, hau geldiarazen espaldin bada behintzat. Hortiz etorren, ez dakit, egungo gazteria non biziko ote da, festagiroan murgildu gaitezke, udagiroan, arazoak aztu, baina irailean, bueltan, hortxe izango dugu dan batekoa. Baten batek hartuko du fundamentuzko neurririk, zurine, badugu esperantzarik, badakigu Donostiara etortzea gustatzen zaizula, baina pasontan eske ezingo duzu etorri. Bueno, lagun eretzak ditut beti goxo gozo hartatzeko. Ez dakit sailburu berriak esan beharko digu, ez? Ze neurriak hartu behar dituen, eta batez ere ze turismo eredua nahi duen mahai gainean jarritzen badaude behintzat Euskal Herriko hainbat txoko, Donosti kasu turismo masifikatu bat dakala, eta turismo horren ondorioz, bere bizilagunak ezin izan dute bertan bizi, ez? Eta kalean ezintzea ondo eta goxo egon, ez? Beraz, arazo bat badago masifikazio arazo bat. Orduan, neurriak ezinbestekoak dira, baina hori ikusi beharko dugu benetan neurri horiek eredu jasangarri baten aldekoak diren edo ez diren, zeren gaur egun dakaguna nahiko insosteniblea bada ere, ez? Horrekin geratu beharko dugu. Bartzelonan zertxoen mugitzen hasiak dira, ez? Ez dakit berandu izote den eurentzako ere, tira, nonbaitetik hasi beharko dugu, eta udara honetatik bizirik ateratzeko aukera dugun, Donostiarrok bertan erroldatuta gauden, langile jator guztiok, bestela, aizue, errepublika askeak eta auzo bakoitzak erabaki dezala. Zer egin eta nola? Ze, akaso hor ere udal gobernua ere etzen izango gaur egun batira? Honetan utziko dugu. Zurine Rodríguez, plazer bat beste behin ere, udagiroko kolpez kolpe antenatikat honetan parte hartzegatik. Gabon pasa, mila esker. Agur. Tabernari hasta Txupitorron, munduari el konpon. Txispoi, tekilakin, azilon, tabernari, hasta Txupitorron, munduari el konpon. Baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko musua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat, eta 800 mendeku kilometro berrirore egiteko irrikitan. Hene bada eta zer egingo dugu orain Atortxu Rock gabe, abenduan izango da. Eguberritako azken edizioa eta azkena lakuntzan datorren ekainean egingo dena. Alako nostalgia puntu batekin bai, baina berez elkartasun jaialdiak helburu bat bazuen, Euskal preso eta errefuxiatuei elkartasuna adirazi eta baita gertukoei ere eskubide urraketa horiek geldiarazten lagundu. Tira, bere bidea egin du, akaso bestelako komunitate ospakizunak ere pentsatzen hasi beharko gara, ze tira, hau ere garrantzitsua da. Talde veteranoak izango dira beraz holtza gainean ikusi dituzue, Sutagar, Kataluniako KOP edota Lehendakariz Muertos. Hauera gizon festa xamarra, baina Atortxu Rocken argi emakumezkoek holtzan ere izan dugula presentzia, ez kuantitatiboa bakarri baita kualitatiboa ere, eta horretan ere eredu, aizue, sintonia bezala entzun dezakezuen bezalaxe,
Gobernorsek abiatutako kanta horrek ere izan duelako Mafalda edota Lier taldeak egindako beste bertsiorik. Badakizu belaunaldi berriek tokia ere eskuratzen dutela, zentzurretan ere talde berriak izango ditugu datorren abenduan Atarrabian Atortxurroken. Lurzate, bai ez du nari eta ez dena du bati Este nalupaki baina eskemak du dati Ama euskaldun berria aita Estremaduratik da aizu Atzeko atea ez da aizu Baleko txaleko hori ez duzen naizu Ez naizu Gure arteko autarteko kaleko maketoren seme euskaraz ari zaizu Etxeko maian ikuturik, garaian itxuturik, usaia bihurturik Hemen ez da zirkulurik, ez dut nahi amari eman gabeko titulurik zehazka Lehen bazka, sehaska, izan zen mintzatzen hasita ezin aska Arraska, kan, arrastaka, arrakasta, utzi hizkuntza libre hitzak airera doazta Udei zor pitxaka, txipitxapa, nenbilen hor atze itiraka Hor atzetik biraka, hau ez da nori nor, kaudanik zuri rapa Eta bukatzeko musika kontuak badakizu ohitura honi ez digula hutsik egiten eta isa plataforman badok.eusen begira jarrita alaxe dio Mia Zorrotz makila eskuan, hau ez da nork nori nor, hau da nik zuri rapa. Ez da ez gure alderik indartsuena boteretsuena rapeatzea, baina argi behin hasi ezkero arrasto utziko genukeela. Oraingo honetan gizon festa txiki bat lasai maite zatuztegu, besteak beste Zigor Dizeta, Odei, Meziele Krep, euskal rapa, euskaraz, euskal herritik, euskal herrira eta zergatik ez mundu zabalera. Makilarekin utziko zaituztegu, ez egurtzeko, baizik eta aginte makilarekin, bihar ere bueltan izango gaituzue eta zuek ere hor bestalanik. Nik ez nauk artista, zero metodo, aurrena naiz tximista, gero sekolo, sartu jelau txoro, zure festan rapero, etzen uten euskera espero, pero sekolo. No es oro, distiratzeun oro, ikusi ze garbi da on zerraldo, inor ez dauta fosil bat izatetik salbu, bizitza honen hasiera barakaldo, inor kulertze aldo, heldu makila, pasaiak peta delba, hartzaiak eta zenbat, sasi letra oso, zazan lesoban, zuen eskukitzek, bainonik base hontan, zikin eskupitzek, begik ikitzek, irea baidala geto mentala, zuzai esakabanatuta bizi gehala, hau da erdigunetik ateatakon ikasteana, euskera garbina ibiltzez dana. Batzuk ez dena trufati, ez dena lurzate, bai ez du nari eta ez dena du bati Este nalupaki baina eskemak du dati, ama euskaldun berria aita Estremaduratik da aizu Atzeko atea ez da aizu, baleko txaleko hori ez duzen naizu, ez naizu Gure arteko autarteko kaleko maketoren seme euskaraz ari zaizu Etxeko maian ikuturik, garaian itxuturik, usaia bihurturik Hemen ez da zirkulurik, ez dut nahi amari eman gabeko titulurik zehazka Lehen bazka, sehaska, izan zen mintzatzen hasita ezin aska Arraska, kan, arrastaka, arrakasta, utzi hizkuntza libre hitzak airera doazta Udei zor pitxaka, txipitxapa, nenbilen hor atze itiraka Hor atzetik biraka, hau ez da nori nor, kaudanik zuri rapa Gure arma da hitza I